Ongi etorri Nimesera. Frantziako hegoaldeko hirira, Okzitaniako eskualdean dagoena. Historia, arte eta arkitekturaren nahasketa bikainagatik ezaguna. Nimesek oso sinbolo berezi bat du, krokodiloa. Zatoz gurekin eta ezagutu hiri honek eskaintzen duen guztia. Ikusmiran han eta hemen. Ba al zenekien Nimesek krokodiloa daukala bere armarrian? Lotura berezi honek Aktiumeko batailara garamatza, non Augustok Kleopatra garaitu eta Egipto Ptolemaikoaren kontrola bereganatu zuen. Garaipen hori gogoratzeko, palmondo bati kateatuta dagoen krokodiloa erakusten duten txanponak sortu ziren. Mende batzuk geroago, errege Frantzisko lehenak ikur hau Nimesen armarri ofizial bihurtzea onartu zuen. Nimesek gordetzen dituen altxorren artean, Las Arenas anfiteatro erromatarra nabarmentzen da. Munduko ondoen kontserbatutakoetarikoa izanik, koloso honek Erromatar inperioaren distira gogorarazten digu. Gertu, Iturriaren lorategiak aurkitzen dira, Europako lorategi publiko zaharrenak. Bertan, iturriak, estatuak eta estilo neoklasikoko balaustradak aurki daitezke, historia eta lasaitasuna uztartuz. Hiriko puntu altuenean, La Tour Magna nabarmentzen da. 32 metroko dorre ikusgarria. Nimeseko horizontea dominatzen duena. Kristo aurreko lehenengo mendean eraikita, hiriko antzinako harresien parte zen. Beste toki liluragarri bat Dianaren tenplua da. Bere helburua zein zen zehazki ez badakigu ere, batzuek uste dute liburutegi bat izan zitekeela. Gaur egun, tenpluaren egiturak arkitektura erromatarraren dotorezia erakusten jarraitzen du. Erromatar ingeniaritzak arrastoa utzi zuen Nimesen. Banatzaile handi honek, ura hiriko iturri eta puntu desberdinetara eramaten zuen. Ezin dugu ahaztu Augustoren arkua, benetako harribitzia. Kristo aurreko lehenengo mendekoa da, eta hiriko harresiaren 14 ateetako bat zen. Arkua dagoen tokian, brontzezko Augusto enperadorearen estatua bat aurkitu zen. Eta hortik datorkio izena. Azkenik, Maison Carré delakora iritsi gara. Munduko tenplu erromatar ondoen kontserbatuetako batera. Kultu imperialaren omenez eraikita, UNESCOren gizateriaren ondarearen zerrendan dagoen altxor honek simetria eta egoera ezin hobea eskaintzen ditu. Mendeetan zehar izan duen erabilera etenik gabeari esker, zalditegi, eliza edo museo modura, gaur egun arte iraun du.
Nimes, zalantzarik gabe, Frantziako hiririk interesgarrienetako bat da. Gurekin bidaia hau egiteagatik, mila esker. Ez ahaztu harpidetzea eta atsegin botoia sakatzea beste leku liluragarriak ezagutzeko.